Korrika festa handi bat da. Euskal Herri osoan egiten dena, euskarari indar emateko. Ez da lehiaketa bat, elkarrekin ibili edo korrika egiteko aukera da. 11 egun eta 10 gau gelditu gabe, martxoaren 19tik 29ra. Bidean, lekukoa pasatzen dugu eskuz esku, eta barruan mezu sekretua dauka. Amaieran bakarrik irakurtzen dena. Euskara guztion hizkuntza da. Hemen bizi garen guztiok ikasi, erabili eta elkarrekin gozatzeko. Denok parte har dezakegu. Korrika eginez, oinez edo besterik gabe animatuz. Korrika ere besarkada bat da. Zuratzat ere baden besarkada. Gozatzera eta gurekin batera parte hartzera gonbidatzen zaitugu. Gu prest gaude. Gu euskara gara.